jende horbiltzen ari da, zerua horrindu, eta eguzkia ere agertu, beraz, balintza guziak hor ditugu manifestaldi polit bat eta indartsu bat egiteko, bai. Nahi izan dugu manifestaldia hemen egina, ipar eskolegiaren lurraldearen kohesioa atxikitzeko, eskolegiko jende guzien arteko elkartasuna sustatzeko, eta dakizuen bezala, momentu honetan nahi zuzen, eskual lurraldearen eta perimetroa ere zalantzan baita hor kontaramenduen behar antolaketarekin, beraz guztiz importanta zen gaur onat etortzea. Eskolegiko laborantza ganbara egun hemen izaitia gauza normala da. Eskolegiko laborantza ganbararen historia hortarik doa. Egure elkartea sortu dugu prezeski eskolegiari bere tresnak emaiteko, bere garapenaren kudeantza emaiteko. Estadorek iran izan ditugu mila gatazka horren ondorioz, eta gaur lurralde elkargoa eskolegiaren zat galde egitea da. Laborantzan galde egiten duguna, orokorki alde guzitan eskolegiak izan dezan. Usida hasteko manifestaldiaren beroketa lanetana. Hemen berian, Xiberoan egon den aldekotasun biziki zabala. Eta manifestaldi horrek eramaten ditu bere baitan baterak aspalditik definiatzen dituen aldarrikapenak, lurralde kolektibitatearena eta beste euskararena, baina nik uste dut Mauren egitearen simboloa gaurkoan finkatua dela lurraldetasunaren auzian, eta badela modu bat adierazteko batzuk Euskal Herriaren dinamikaren periferian ikusten dituzten eremuak, Xiberua bezalakoak, ere nahi dutela Euskal Herriko parte izan, bete-betean, eta hortarako gaude beraz gauk moreko karriketan. Bueno, ja usaila dugu ja aspalditik eta horako ekimenak egitia. Eta beste egun egin behar bada ere hor izanen gira, behitakigu ez dela oso erres izanen ardietxia guk nahi duguna. Baina behar da dena baikortasunez hartu, eta jakinez azien niko oso baikorra dela, eta egin batian ja koofizialitatea ikinen dugula euskarren tako, eta gure eta muga hanitz ere pasatuko direla hola. Dudarrik gabe. Euskararen ofizialtasuna eta pentsatzen dugu lokalearekin erreskiago lortuko dugu lauri eta gure herrialde euskalduntzea. Garantzitsua da, hemen berian hartzia, hemengo deliberoak ez eta beti kanpotik etortzea, eta bai, gauza iziar importanta da guretzat ukaitea lurralde hori, eta biziki txusia da, emaiten ez daukuten eta emaiten duten errepostua. Tutut importanta dela ere hemen egitea gaurkoa, eta ez beti Baionan eta hiri handietan, eakusteko lurralde osoa alde dela, eta ez dela hiriko gauza bat, baina eskualerri osoko gauza. Kasu! Herriak esu! Horatzeko kasu! Herriak esu!
Usted, kontutan izanik iparraldeko egoera zein den, gutxieneko errekonozimendu baterako izan behar da, ikusten dugu hegoaldean ere, autogobernua izateak eta erakunde propioa izateak ze garrantzi daukan. Zenbat eta autogobernu gutxiago eta erakunde gutxiago izan, ikusten dena da, herri bezala egin behar dugun bidea egiteko zailtasun gehiago izango dela. Eta ikusten ari gara zoritxarrez iparraldean, azkenengo hilabete hauetan, ez soilik lurralde elkargoa ukatzen digutela, baizik eta, ia da, onartua dauden beste egitura batzuk, zalantzan jartzen diala, eta konkretuki Siberua, Siberuko herri batzuk, Biarnoko herri batzukin nahaztu daitezkela. Nik uste dut oso garrantzitsua dela hemen izatea, eta ez bakarrik, ero garrantzi berbera dauka, lurraldetasuna aldarrikatzea, Siberuan, Maulen, Bilbon edo Donostian izatea bezala. Ça suffit, les menaces, ça suffit, la collectivité, c'est aujourd'hui. Badakigu herri untan, neon baino gehiago, mespetsuak ez duela deus honik ekartzen. Mauleko kariketan ibiligira egun, ez dugulakoan amore emaiteko gogorik. Ezagupen instituzionala, euskararen koofizialtasuna, laborantza gambara, eta unibertsitate polo azkar bat irabazteko ibiligira. Manifestaldi hau, seo gazki Maulek sekulan ezagututuen handiena izan da. Eta jakizue ziklo berri baten hasiera markatuko duela. Prefetak eta subprefetak heldu dira eta badoatzi. Gobernoak eta ministroak aldatzen dira. Baina gu beti hemen dira. Ezko erantzunek ez gaituzte sekulan desmobilizatu eta sekulan ez gaituzte desmobilizatuko. Eta ezagatz